lagunok, eta ongi etorri txorienera, gaur ostirala dugu, eta ostiraletan bakizuen nola bukatzen dugun guk astea. Ondo. Bai, ondo beti, baina, ostra, betu gu, hemen ostiraletan ekartzen dugu famatuak, ez? Euskal Herriko famatuak, eta asko gure txekoa dira, hemen bertan dauzkagulako, eta, haizu, eskura dauzkagunez, hoixei, horrei eskatzen dugu. Eta bideo batzuk eskatzen dugu, beraien jakik gogokoenak. Andoni Kalbo da gaur. Euskal Telebistako kasetaria, irratian da orain. Erronka zaila gaurkoa. Ni, beto, erotu naiz armintz. Bai, erotu naiz. Sinisten zu. Beto, entzungo diogu berak, ze eskatzen digun, eta gero, itxe ingo dugu errezeta honen inguruan, ze benetan mamia dauka. Bai. Jarri jozu. Kaixo, zigor Patrizia zer modu zaudete, amabaren errezeta bat aukeratu dut, eskabetxea, Extremaduran egiten duten sopa hotz bat da, berakatzarekin, zilantroarekin, klaboarekin, espezia asko nahasten ditu, arrautza ere botatzen zaio, eta gero ura. Ur sopa haundi bat da, oso freskoa, oskaio nire mamak beti okiten zuen, eta gainera sopa horri repapaloak botatzen zaizkio. Zer dira repapaloak? Ogiarekin, aurreko eguneko ogiarekin, eta baita arrautzarekin ere, berakatz berdearekin eta zilantroarekin egiten diren horrelako torta batzuk, hauek frijitu egiten dituzte, eta ondoren sopa horretara botatzen dituzte. Oso errezeta bitxia da, oso leku gutxitan dastatu daitekena, jatetxetan ere oso zaila da aurkitzea, nik bakarrik nire amamaren adastatzeko aukera izan dut, eta orain nire amak berreskuratu du errezeta hori, beraz, animatzen zaituzte zuei ere errezeta hori egitera, eta animatzen basareten oski bidali taper bat Bilboko egoitzara eta dastatuko dut. Eskerrik asko, eta muxo hondi bat. Eskerrik asko zure, Andoni. Bueno, zaila da aurkitzen jatetxetan ez, zarean, liburuetan ibili naiz, liburu zarretan, errezeta zarretan ibili naiz begiratzen, interneten, 3-4 bertzio aurkitu ditut. Egia esan bat ere ez, berak esan dako moda nolan, sopa hotzean jaten dana bai, baina hotzean nolan sopa moduan hartzen dana, bat ere ez. Repapaloak bai, repapaloan errezeta pioan da aurkitu ditut, hori bai, inungo arazorik ez. Baina nasketa guztiak bater berean, hori da bere amonaren errezeta bakarra. Eta horregatik ez du inon besterik aurkitzen nik usten dut. Baina egin duana da mix bat. Hartu dut, eta hartu ditu pixkator sarean eta aurkitu ditudanak, eta hortik, eta nahaztu egin ditut, eta danak batean. Eta gainera nire sopa hau, hotza ero beroa jan alda. Eta gehiago izango da eskabetxe bat. Barazki eskabetxe bat, hau ere egiten dute, hartu eta barazki batzuk egingo dituguna da, irinetik eta arrautzatik pasatu, frijitu, eta gero botako dugu gainetik eskabetxe berezi hau. Eta ero jan alda, hotza ero beroa. Eta repapalo batzuk egingo ditugu. Dila olako, ogi lehor opil batzuk, arrautzarekin da indako olako aragi bola antzeko batzuk, baina ogiarekin indako. Eta zuk ere suposate hortik, baina beste bertzioren. Hori da, hortikan joan da, badakizu, bigarren errezeta beti izaten da, 5-10 minututan egiten den errezeta azkartxo bat, eta zer egin dut, ni Extremadurara joan nahi noski, eskabetxe bat, eta sopa moduan izango dena ere, baino kasu honetan baba batzuk egingo ditut. Bale, kasu honetan kontserbako baba batzuk artea ditut, beraz ja kozinatuta dauden baba batzuk, eta ingo dutena izango da, pipula pixka batekin, baratxuriarekin, eta ozpinoliarekin, pixka bat emango diot, eskabetxe ikutu hori gure sopari, laraina pixka bat ere izango du, eta horixe izango da, nire sopa benetan oso azkarra, goxua gelditzen dana, eta momentu batean egiten dena. Bueno, lagunok, guk erronka berak bota diguri, guk zuei botatzen dugu hor gurekin hor geratzekoa, eta hemen doa lehen errezeta. Lapiko batean salda, ospina, martorria, hiltzea, ereinotza eta laranja azala jarriko ditu. 3 atal baratxurien txikitu eta hau ere barrura. Zutan jarri eta irakiten utziko dugu. Bien bitartean, kuiatxoa sarratan moztu eta irinetik eta arrautzatik pasa ondoren frijitu ingo du. Gari zain zuriekin berdina ingo du. Hauek ere irinetik eta arrautzatik pasa eta frijitu ingo ditu. Ziazerbak piperbeltzarekin da gatzarekin ondu, bolatxo batzuk egin, irinetik eta arrautzatik pasa eta frijitu ere. Barazkia arrautzestatuta ditugunean, erretilu batean jarri eta gure eskabetxea gainetik botako diogu. Repapaloak egiteko, ogia mamurtu, esne pixkadatik bigundu eta jarraien baratxuria txikituta eta 3 arrautza gehituko izkigu. Martorri xehetua gehitu, bolatxo batzuk egin eta olio pixkadatekin frigituko ditugu. Sopa zerbitzatu repapaloekin batera. Bueno, beraz, az gaitezen lanean, hemen daukat salda litro bat, jarriko dudala. Hau izango da, eskabetxea ingo duguna oin. Eta nik olako eskabetxeak hemen txorienin izan ditugu,
nola, galeperranak izan ditugu, izan dugu, untxiarekin izan dugu, eta antzekoa izaten da, salda batero, ospina baita ere, hemen litroko, 100 mililitro, ardo ospina erabiliko dugu, hor jarriko dugu, eta gero nahi dizkigun zaporea eman. Berak esan digu, erabiltzen duela martorria, zilantroa aipatzen du, hemen hasiak, azkenean gero irazingo dugunez, zapore emango digute, hiltzeak, hemen 2-3 atal, eta ereinotz osto bat, barrura. Berezi moduan, laranja azala, gure aman etxeko laranja bat hartu dut, eta honi, hemen azala botako dut, eta hor utziko irakiten 3-4 baratxuri pusketakin batera. Eta hori izango da, bueno, gure eskabetxe honi ero zaporea emango diola. Eta ero jongo naiz, esan dagoa, barazki hauek ingo ditu da xerra da moztu, irinetik, arrautzatik pasatu, eta arrautzestatu, frigitu ingo ditu. Orduan, gero jarriko ditu hemen, eskabetxea gainetik bota, eta hor utziko dugu, poliki, horre zapore guztiak hartzen, eta hemen batzuk esango, garizain zuriek, ez dituzu egoziko? Ez. Ingo ditu dana, irinetik eta arrautzatik pasa, frigitu, eta ero kontutan euki, botako digula, bero-beroa, eta horre egongo da, egongo da, 1 gradutara joango da, eta ero jetxiko da, baina kozinatu ingo dut. Orduan, nahi hau dut, bestela biguneik geratuko zen. Bueno, gaur ere zopa orduan, ez da? Azkenen egin genduen zopa bat, gogoratzen bali bazarete lapa zopa izan genduen, gaur beste zopa bat, kasu honetan eskabetxe zopa bat, egia da, ni eskabetxea da. Edo asko gustatzen zaizu, edo zaizu gustatzen bat ere, ez? Berezia da, ospina eta horrela izaten du, eta nahiko berezia izaten da zaporia, beraz, nik usten dut hor erdibidean ezin zarela geratu, da. Asko gustatzen zaizu, edo batez, ez da? Nien naiz arrain eskabetxe salea, muskuioa jateitu bakarrik eskabetxean, besteak ez ditu, egaluzea eta olako ez ditu hartzen, bat ere, eta banaiz untxia eta galeperra gustatzen zaizkit. Aragia bai gustatzen zaizkit eskabetxean. Arraiak, bueno, muskuioekin egia da, muskuioa tipikoa dalako, baina besteak, ez ditu hartzenik. Produktuak zaporea galtzen du, hau da, edo arrainaren kasuan, edo aragiaren kasuan, eskabetxo batian edo jaten detenen, nahi gustatzen zait, aragia jaten baden nahi gustatzen zait, aragian zapore hori izatea, ez? Aragi gorria, nahi odol hori gustatzen zait, eta arraian ere, era errexena, edo gehien gustatzen zaiten nahi izaten da, hori, ez? Edo parrillan, edo gauza gutxirekin, olio pixka batekin, igual baratxuria, eta pikante ikutsu batekin nahiko, behintzat gustatzen zait produktua errespetatzea eta zaporea izatzea produktuarena, noski produktua ona balin bada, Eta, bueno, eskabetxeare bai ondo dago, batez ere, bueno, Extremaduran asko erabiltzen da, Extremadurako gastronomian, eta egia da, bertan, bueno, jatorria izan zala, pixka bat, aragia jaten saiesteko era bat izan zen, eta beraiek egiten zutena zen, eskabetxe hau barazkiekin jan batez ere. Horregatik hainbeste zopa eta horrela sortu ziren, eta egia da, bertako Extremadurako eskabetxe, bueno, klasiko edo tradizionala da, patata eta bakaiuarekin egiten dutena dena ondo txikitu bolatxo batzuko pil moduko batzuak, gero arrautzeztatu egiten dira, frijitu egiten dira eta gero eskabetxe bat prestatzen dituz. Eta Extremadurako eskabetxea deitzen zitzaion horrei. Later pilo bat daude, Azkenean eskabetxea asmatu zen, konserbatzeko modua da eskabetxea, ospinarekin olioa dauka eta horrek luzatu egiten du jakiena, eta, bueno, azkenean zapore ere, jendea badau, ospinzale jendea da, ospin kontuak edo, ni dauka lagun bat, Espainiak jartzen zaizkiola larrosak ensala jaten du. Botatzen di horren beste ospin, larrosak geratzen zaizkiola, botatzen dion guztiatik. Horrei, suposto dolako jendeari eskabetxeak eta gustatuko zaizkiola. Kontserbatzeari buruz hitz egin dezula, azkenean, zergatikan kontserbatzen du, pixka bat tekniko jarrita ez asko. pH-a egiten duna da, ospinak eta horrela, jetxi pilo bat. Eta pH-a gesten daren, hau da, horregatikan limoiak eta horrela, irauten dute hainbeste, ze dira oso azidoak. Orduan, oso ondo kontserbatzen dira pH basua daukatenak eta pH altuak dauzkatenak. Eta altuak dira azukre asko daukatenak. Horregatik, mermeladak eta horrela azukre asko daukatenak, denbora luzez kontserbatzen dira. Eta basua daukatena, hau da, produktu azidoak direnak, ospinarekin, olioarekin eta horrela, horregatik ere kontserbatu daiteke denbora luzez. Ni, zan dagoa.
eskabetxeak eta ospina ensalada ere pixka botatzen dira, baina gure etxean, nire lagun batek esaten duen, zuen etxean jaten duzu ensalada oliotan igeria, eta gu oso olio zalea gara, eta ogiarekin gustatu ite zaigu olioa guzti bai. Nire bai olio zalea naiz, olioa eta adibidez entsalada baten tomate akaskatzen duen saltxa horrekin eta olioarekin gehiago ez tezu behar, Ez du behar. Babia, Extremaduran badago beste entsalada bat, non deitzen den eskaraputxea izena du, entsalada bat da, eta entsalada tipiko hau da, pixka bat, soberakinekin eta horrela prestatzen zen entsalada bat. Zer zeukan berezi bezala entsalada honek? Arraina eramaten zuen, eta arraina hau errea. Arraina hau erre, eta egiten zen tomatearekin eta ozpinarekin hartu. Egia da, denbora pasata eta horrela aldatzen joan zirela pixka bat errezeta, eta arrainare errearekin bakarrik egin ordez, ere haragiarekin eta horrela egiten zituzen, baina, hasieran izan zen, hor kostaldeko eta, Extremadurako ibaiko arrantzaleek eta horrela, aprobetxatzeko bertan zeuden arrainak eta horrela, egiten zutena da, errainere hori erre, eta baratzean zituzten tomateekin eta horrela entsalada bat. Eta izena du eskaputxea. Eskaputxea, entsalada. Nola esan, ez da honen antzerki bat eskaramus? Eskaramus ez da holako zerbait, eskaramus pasan zerbait, Italiako... Ez dut uste hortikan datorrenik ez dator hortikan. Bueno, gatza, piperbeltz pixka bat kuiatxoari, eta hau gure txian afaltzeko. Irinetik eta arrautzatik pasata askotan jaten dugu, eta gero batzutan aitatxo hori ematen badio inspirazioa gogoa labea pizteko, gazta pixka botatzen diot eta gainerra egiten dut. Tomatea eta bizio gehiago. Bexamel bat pixka bat bota eta gainetikan eta horrela, lasaina moduko bat horrekin. Afaltzeko, zenbat denbora, afaltzeko izan behar da harina. Harina, bexamelakin da holakorik ez. Bestela, erakusten badiet hori, gero azkenean, hori. Beti hori nahiko dute, eta pixkanaka erakutsi behar zaie umei ere. Beste errezeta batzuk, oso hauek bai askoz ezagunagoak direnak Extremaduran dira zopak. Zopa pilo bat, gaur egingo duguna, baina badaude gehiago. Badakizu ze zopa adibidez? Tomate zopa, gazpatxoa, Extremadurako gazpatxoa, hori zopa bezala kontatu daiteke, ajo blankoa ere, Extremaduran oso ohikoa, baratxuri zopa ere beraiek hartzen dute, hemen bakarrik hartzen baizik eta han ere hartzen dute, gero patata zopa daukate, haragi txikituko zopa, sopa zalea dira, goiara gustatzen zaila. Barazkiak ere eta arraina ere. Beraz, Extremadurako gastronomiak ere badu bere indarra, eta beraiek egiten dutena da batez ere hori, bertan dazkaten osagaiekin eta teknika nahiko erresa eta simpleekin, barazkia horiek balorian jarri, ez da, garrantzia eman, indarra eman, eta era errezian eta goxuan prestatu. Ni gaina bakizu, hau errezeta ondo iteko eta gaina sartu nintzen, Orain, zeintzu dira Extremaduran maiatzeko hortukariak, ez dakit behiratu nahi nuen, eta jartzen zian, jarri zian, galiza izuriak, kuiatxoa eta zia zerbak, espinakak, eta esan, betxo, hoiekin ingo ditut, hauek, egizan nik aurkituan errezetan, esaten du, dozein barazki holan hartu eta gero arrautzestatu inezkero, horre eskabetxean ondo geratzen dela. Hemen, dauzkadana da, zia batzuk, espinaka hauek, hemen 400 gramo daude. Egosita. Egosita. Hauekin ditut, gure irakiten jarri gatzarekin, sartu, atera, ostu, ondo zukatu. Bere ur guztia, eta gero honekin ingo du, nik menestrari botatzen izkio normalean hartu, bolatxo batzuk egingo ditut honekin, eta bolatxo hauekin berdin ingo dut, irinetik arrautzatik pasatu, eta frigitu ingo ditu. Eta hemen, beti, erabiltzen dugunean zerbait frigitzeko, baratxuri atal bat, barrura, sapore pixka bat emateko. Ez da ohitura txarra. Eta oin hemen arrautzestatu, gatza piperbeltza ni zalea naizelako, bestela gatzarekin bakarrik, irinetik pasatu, golpetxo batzuk, gehiaizko irinak etzeko, arrautza eta frigitzea. Egia da, sopa deitu diogula honi, baina, sopa ez dakit, ez? Azteazkenean... Pilo bat ditu honek. Armitza, hor zinen, azteazkenean itzen gendun hemen mota ezberdinak, eta lodiak, osoak, ez dakize. Hau berezi bezala sartuko genuke? Bai, hau simple ez da. Sopa berezia. Hau simple ez da. Bai. Eta nork bidali digu bideoa? Andoni Calvo, esan dugu. Eta nor da Andoni Calvo? Bideoa bidali digun famatuak? Kazetari
arrasatearra da, eta 2025ko abenduan 10 urte bete zituen, lehendabiziko aldiz pantaila. 10 urte amazkilan gunik, 10 urte dagoeneko. Ikusi ez hor gaztia dela, baina ja dagoeneko 10 urte pasa dira, eta, bueno, ordundik lanean aritu da erreportari moduan, eta produkzio aldean, eguneroko informatiboetan, eta duela gutxi jauzi egin du Radio Euskadira, bale? Bertan badago programa bat, Boulevard. Goizetakoa, bai. Hori da, Boulevard programan, eta hori gutxi izango balitz, gainera, diseinu munduan eta horrela, nahiko ezaguna da, Adibidez, Baskerbile diseinu jaialdian, berak zuzendu zuen, eta mundu horretan gauza desente egin ditu, diseinu munduan. Denbora, jentea nondik atatzen du. Ni hori, beti ez nik daukat, telebistako kontu hau, gero, gauza txiki pila bat dite ditu, saltza askotan ibiltzen naiz, baina, Tetrisian da hori jokatzen, moldatzen, baina eske batzuk ikusten dituzu, eta ez dakit, beraien eguna agian 24 ordukoa beharren 36koa da, ero... Gertatzen dana da, jendiak ez ditula 140 kilometro entrenatzen. Nik ez da ere, horretako nik eskatzen dut, egia da, niretzako ordu terdi gutxinez egunean hortako hartzen dut. Baina beti saiatzen, familiko ez molestatzen, berdin zait. Ordu terdi hori bada goizeko 7etan, ordu terdi hori eguerdiko ordu bitan bada, paskaltzen daudenean, ero dalakoa, baina. Hala ere, Tetrisian nahiko ondo moldatzen naiz, eta ez dit ematen. Hori ja, jendeak esaten du gainera, erretiratzen danen eta horrela ez da, ez dauke denbora, leno baino denbora gutxiago dauke. Mila gauza dituzulako, Azten dira 1000 gauza egiten eta horrela, eta esaten dute, leno lanien ebilenean, denbora gehiago neukan, oain ja batez ere, azten zara gauza batekin, beste batekin, eta nik usten dut, azkenen, guk nahi deguna da, bintzat, betuta egon edo gauzak egin, eta burua bintzat, ez? Badago, jente bat behar duela, nahi ez, zerbait egitea. Hemen garizain zuria jongo nahi zoin eiten, bagizue garizain zuriai, atzeko zurtoineroko lodia, gogorra izaten dela, oso zuntz asko dauzkala, eta hori pure bat iteko ondo da, baina honak jateko ez. Orduen, tira egiten diozu bultza horrela, eta apurtzen den toki hau, gorde pure bat iteko, olako krema bat iteko. Salda bat iteko, edo. Tak, tirain, eta beste hau izango da, irinetik pasatuko duguna, eta gero, arrautzatik pasa, eta frigitza jungo garena. Diseinuta hitz egiten ari garela, badakizu, badagoela, Espainia mailan futbol talde bat Sevillakoa dena, Real Betis Balonpié. Entzun dugu, berdea eta zuria. Hori da. Beraiek, kamiseta bat atera dute, non kamiseta horren materialaren 1/16 dago eginda laranja azalarekin. Laranja azalarekin lortutako zuntzarekin. Hori da, dago eginda laranja horrekin, eta ez bakarrik materiala laranjarekin eginda da, baizik eta diseinu aldetik ere, badaude toki batzu non laranja dira, tekstura aldetik ere, igual laranja azalaren itxura dauka, eta ez hori bakarrik, baizik eta arraspada egite ban badiozu toki horretan, laranja usaina askatzen du. Nik ezakit, ja behin garbitu ondoren edo horrela ezakit, nik usten dut betirako ez dala izango usain hori. Arbitro! Mi askatu, eina batzekoak, arbitro! Usain du, ez? Igual usainagatik ja badakizu. Hombre, ez dakit, kombinatu. Falta bat da hola, ez da? Claro, eta gero kamiseta hori hola sukatu iten duzu eta kombinatu bat indezakezu horrekin, laraina zaporekin. Ez da, ideia hona izango da, baina... Ideia bat ematearren. Bai. Ostra, nik hori, aukeran, behitu, badakizu, nik gaur egun mikroplastikoak egiten zuten ditu, eta badakizu daudela erropan munduan daiten dira, txaketa egiteko erabili dira, 20.000 botella plastikozkoak. Eta oso ondo iruditzen zaidala. Baina lehengunean, irakurri nuen, entzun nuen irratian izan zen ustut, holako artikulu bat, non esaten zuen, agian, ez dala osasunarentzat mikroplastikoa gero gure gorputzera pasaldiela erropa horrekin. Hombre, nik ez dakit. Nik gogorarazten dut, futbolataz eta horrela hitz egiten dugula, Real Madrid taldiak, horrelako iniziatiba bat... Hori talde betiz ezautzen du, Real Madrid zein da? Ze talde. Ez, talde horrek, zeuken kamiseta bat, non nik usten dut, material horrekin, ez dakit beste material batekin egindako kamiseta bat zan, eta partidu orduan,
euria hasizun. Eta euria hasizunez, ezun funtzionatzen dela horrek, eta iten zan dana borratu. Orduan, Bai, zera. gelditu zian kamiseta txuriarekin bakarrik. Eta ez zeukaten ez errez, igual, publizitatea eta hori dena zegoen egin da mikroplastiko biodegradable hauekin, eta euriaren bitartez, amaitu zaren partidua, gelditu zien denak kamiseta txuriarekin jokatzen. Serio? Eta hori, baina nola, ez zuten, holako gauzak gaur egun, ez dituzte 10.000 aldiz frogatzen, froga pilo bat egiten, oza, inork saldu baino lehena. Bai. Ostra, marka horrendako, ez dakit nizene publizidade... Izan zan, partidu horretarako zerbait oso berezia izan zan kamiseta bat, eta horrela, baina egia da, intzala dana desagertu. Eta ez, bakarrik hauek, baizik, eta badaude adibide gehiago, adibidez, ternua, ez egiten dugun euskal arropa markak, beraiek erabiltzen dute, badago beraien enpresaren barruan egin zuten proiektu bat, berrerabiltzeko eta hondakinekin, lehen gaiak sortzeko arropa egiteko, ezta? Orduan, proiektu horretan erabili zuten intxaurraren oskola. Hau da, sagardotegietan eta horrela, egia da, intxaurraren pilo bat erabiltzen dela, ezta? Eta egin zuten azan, horrekin, industria batetikan, teknika baten bidez, horiek danak txikitu, eta koloratzaile bezala, beraien kamiseta batzuk, koloria eman intxaurraren oskolarekin. Beraz, kasu asko daudela eta opzio ezberdina daudela, eta, da, era ezberdin bat, hondakin bat aprobetxatzeko, eta, beste lengai bat sortzeko. Olako ideiak ona dira. Bai, ez da? Berre erabiltzeko eta zaborretara ez botatzeko, bida. Aukera beste ezberdin bat. Bueno, laguno, hemen ikuste duzu, hemen ez dauka misterio handirik, hemen egiten nahi naizena, eta denbora gauzak repapaloak eta nahi ditut ikustean nola egiten diren, ikuste duzu, haue nola egin naizen frigitzen, atera, eta gero ingo dudana oin, esan dakoa, izango da, hartuko ditut, ziazerbak horrela, txikitu ingo ditu pixkat, eta ero gatza eta piper beltza bota pixka bat, eta ingo ditut olan bolatxo batzuk. Nik hau, beti menestrari, beti botatzen diot. Bolatxo batzuk. Pasako ditu dala irinetik, arrautzatik, eta frigitu ingo ditu berri. Orduan izango dituguna da, gure kuiatxoa gari zein zuriak, eta gure bolatxo hauek egin da. Hemen, dagoeneko itzaldu ingo dut, ja irakindu, eta zapore hartu du gure eskabetxeak, eta Hugo naiz, hauek dana frigituta dukanean, repapaloak egiten, eta, sopa honi itxura ematen. Bueltan gara, hemen gure barazkiak ja dagoeneko dana frigituta, txukun jarrita, hemen ziazerbak, hemen garizain zuriak, eta hor, gure kuiatxoa. Oin ingo diguna da, gure eskabetze bero-beroa gainetik botako diego, eta, hau, esan dakoa, hotza ero beroa jana alda, utziko dugu horrela, eta hemen ja, ospina eta bere lana jungo daiten, eta barazki hauek hasiko dira zurgatzen, hemengo zapore guztiak, eta hor utziko. Eta repapaloekin jungo, repapaloek. Postrea? Bai, armitzetan hau gara izaten, hau postre modo, Mario. Repapaloak ez, azkenean zer dago. Andonik, igual, asoratuko zaigu, Andonik algo gure errezeta egiten buen modu, baina ez. Baina repapaloak egia da gozo aldera, guk honi botako genioke, guk honi ingo du, esnea botako dugu, mamurtu holan pixkat, 3 arrautza, baratxuria eta martorria txikituta. Eta honekin bolatxu batzuk eta frigitu. Baratxuria eta martorria kenduta, eta azukre pixka bat gehituta. Eta baita martorriarekin. Baita, botango zenioke. Gozoan, nik, erabiliko nuke agian. Ez? Erabili daiteke. Baina, azukrea da... Baina, azukrea seguru baiet. Eta ondoren, pasatzen duzu edo, plantxetekan edo frigituta eta horrela, eta izango litzake pixka bat, ezagutzen ditugun... Gure torradak, gogi torradak, ez? Pixka bat, kanela gainetikan edo, ez pixka batekin edo horrela, eta badokagu gure postrea. Arminz, zentratu. Gaur, astelenean dira postreak, Arminz. Artu arnasa, lasai egon. Gaur, Andonik agintzen du. Egia da. Berari egingo diogu kasu, beraz, kasu honetan egingo duguna da, hoiek, hortxe bartun sartu, ondoren? Bai, asmoa da, gero dena batera zerbitzatzea, bai. Hemen iten da, nik ikusi dituan errezetetan, batzuk esnearekin, beste batzuk ikusi ditut urarekin, ezetu holan pixka bat, nazu, ona botako dituguna da, 3 baratxuria tal txikituta, eta martorri zehetua, eta gero 3 arrautza. Tengo du olako, haragi bolak iten ditugunean moduan, olako ore bat,
eta hori frigitzen junko gara gero. Hori da asmo. Orduan, hemen, esne pixkat gehiago botako diot, ondo ondo bustitzeko, eta gero bolaitxoak hobeto egiteko. Hori, eta arrautzak hemen junguna izingo ditu dana hemen kraskatu, irabiatu eta gero bertara botako ditut, eta horrekin kalkulatuko dut, esegi ez dut nahi geratzea, baina alde horregi ere ez du utzi behar, Galdera, nola hartuko dugu zopa hau? Beirua ala hotza? Epela. Epela. Ya está, erabakita. Bai, egia da, hartu daitekela hotza, berua, bida. Negi normalien gustatu dezit gauzak zigor zuri bezala, zuk esan ez du askotan beroak hartzea, ez da? Ni platerak eta horrela normalean beroak. Gauzak hartu daitezke, edo hotza edo beroak, gauza pilo bat adibidez, arroz esne hartu daiteke pixka bat beroa edo hotza. Nik beti nahiago dut beroa. Ia gauza guztiak hartu daitezkenak edo hotza edo beroa, zopak eta horrela nahiago dut beroak. Eta hotzak bidenak normalean hainbeste ez zaizki gustatzen, txaladak eta horrela. Normalean gauza beroa gustatzen zaizkit eta hotzak, bueno, jaten ditut, denatatik jaten dut, baina erabakitzeko aukera bali madauket, ni normalean beti botatzen dut bero aldera. Eta hotzegia ez da atsegina, Hotzegia gaina, zerbait hotzegia dagoenean, ez dauka zeren zapore. Ja. Ni hori, nik ez dizut esango, ez dakit ez, legunean garagardo bat azitze egiten egon ginen, eta Alemanira eta juten mazaretean, hemen baino epelago hartzen dute, eta egia da zapore askoz gehiago hartzen zaiola. Hemen bat hotz-hotzotza, garagardo bat hotz-hotzotza oso ondo sartzen da. Bueno, beha, hor arrazi. Baina zaporei baduka? Bueno, baina hobeto hotza berua. Baina zaporea, nik nahi duan konda, zaporeri badauka. Ez dakit, hor... Batez ardoan, ez da, horrela. Garagardoa. Eta hori da, ardo hotz bat atatzen dizutenean. Egia gauzak galdu iten ditola. Bai, percepzioa asko galdu iten da. Baina, lehenko, justo kontuaten nintzen, aldatu iten da usaina pilo bat edo, hotza edo beroa balin bada. Hola, taper batetikan ateratzen dezu, hauzgaiutikan, taper bat irikitzen dezu, eta hor usaintza balin badezu, edo mikrobinean sartu, eta ondoren usaintza balin badezu, ez dauke zer ikusirik. Nik kriston desatxe gina egiten zait hotzean usaintzen, eta gero, mikrobinetik ateratzen dezune, eta horrek, kriston ezberdintasuna da, ez dakit hau zergatik mikrobinean, bai, berotu iten duzunean, sartai batean, ero berdin. Bai. Bueno, baina aldaketa handia. Konturatzen naiz, hemen begiak esaten di. Ogi pixka falta zaila. Ogi da, orduan nire duela hemen, honi ematea olako, gero eskuekin landuko dut, ikusten baut oso fina dagoela, beti ez den duguna, jateko atseginagoa izango da, baina dituguna, sardezka batekin, koilara batekin, hemen jungo naiz, atalak botatzen, eta frigitzen jungo gara, pixkanaka. Orduan, nik hemen lehengo olioa daukat, ez dut beste berriro jarriko beste olio bat, eta agian batzuk erabiliko lukete, baina ez, nik hemen lehengo berdina, eta ingo duana da, koiara bat hartuko, koiara pasatu dira, zuarmintz mesez, Honi, gatza eta piper beltza bota diot, esan dakoa martorria, eta honi frigitzen jungo gara bola batzuk. Alasi. Eta hemendik, oin asmoa da, behitu, hartu horrelako porzioak, atalak, pixka bat, eta bolatxo txikiak eta barrura. Eta hauek frigitzen jungo gara. Jatorrian repapaloak azkenean, Extremadurako beste errezeta asko bezalaxe aprobetxamenduko azan. Horreko eguneko ogia aprobetxatzeko, era ezberdin bat, ez da, esnearekin eta horrela, pixka bat, gozotasun hori ematen diozu eta aprobetxatzen duzu aurreko eguneko ogia. Nik hemen hori da, repapoloetan ikusitut, hamburguesa formakoak, ikusitut haragi bola formakoak, eta hauek dira, zigorren estilokoak, hau da, guen jein itxurakoak, baina zuek imar duzuna itxoin hauek frigitu arte, eta gero izango azkenean, hau epeltze zaigunean, gure sopa hau epeltze zaigunean, dena batera zerbitzatzea, plater batean txukur jarrita. Ointxe bat. Gaunok, bueltan gara eta bai, Andoni, badakit ez daukala honek zerekusirik zuen amamak egiten dizuen eskabetxearekin. Nik hemen jarritut, hemen eskabetxean izan ditudan kuiatxoa, ziazerbak eta honek arizain zuriak, eta gero repapaloa dagoeneko frigitu ditu dela, ez kabitzen hemen, gauzak. Txukun gelditu da platerian, Bai, baina... ez da gini zepo repapalo. Zenbakatik. Horrela, erabakit, oso. Eta honi, eskabetxe pixkat gehiago, eta dastatu dugu, eta egia da, hori da, eskabetxe bada. Hau eskabetxe bada. Eta niretzako eskabetxe batek, ero bai, oliba olio txorrota da behar. Orduan, oliba olio gordina botako dugu gainetik. Eta momentu batean,
ordu erdiko momentu batean, hemen daukazue gure Extremadurako eskabetxea. Aia, Raunitz, hau... Hau zaila dau jateko, baina... Bai. Zoiarekin, ez? Zopa izan da, ez da? Bai, nik kuiatxoa emango diot. Nire papa. Baina. Oin repapalo. Ba, martorrilla egin eta... Bai. Oso dago. Moten Haunak. Ba, bai. Bueno. Hoxue dago. Hau, aukeretako bat, Andoni. Segi hor, zuek ere, bigarren daukau. Bigarrena datorreta. Babak eskabetxean prestatuko ditu. Era oso errezean eta azkarrean. Eta ez behen dituzue babak etxean lasai. Erabilitzazkezue babarrunak, garbantzuak, dilistak duzuena. Baina begira ikasi ze oso erresa da eta horrelaxe egiten da. Berotu olioa zartagi txiki batean. Gehitu tipula eta baratxuria. Eta frijitu 2 minutuz xamur egon arte. Gehitu ozpina, ura, ereño txostoa eta laranja azala. Gatza eta piper beltza nahierara bota eta utzi irekiten leunki. Gehitu baba xukatuak eta kozinatu zu ertaina. Ba, ikusi dezue, misteriorik honek ez dauka, horretarako ze egingo dut. Olioa bota zartagi batian, eta egingo dut pixo bat erregosi, tipula eta baratxuria. Ordu, ni ja tipula hemen txikituta dauket, barrua sartuko dut, eta baratxuria ondoren. Ni normalian beti, lehen da bizi tipula, pixka bat erregosten utziko dut, eta gero baratxuria. Ze bestela baratxuria normalian lehenago botatzen bera duzu, erretzeko arrisku hori daukazu, beraz, lehen da bizi tipula eta gero baratxuria. Guri eskolan alderantzi zerakutzi zute, baina baratxuria, bai benetan, dantza, hor kontua da, garrantzitsua da, ezin da temperatura. Ezetasuna bota behar diozu zeituan. Hau da, baratxuria jarri eta guri hor ez dago deskuidorik, dantzan hasten denean, ja hola mugitzen hasten denean, kipula, zenarioa, bota behar diozuen beste edozein barazki bota zeituan. Da orduan, bai, baratxuri horrek ezetasuna izango du onduan, eta ez da erreko. Baina hor, eta pazientzia euki barra eta horrela zeia da lehen da bizi. Baratxuria botatzen balen mazutu, sua altutan jartzen balen mazutu, eta ja, intziste balen da puntu bat non erre egiten dan, ja, atzera hueltatzea zaila. Orduan, nil normalian, tipula lehen da bizi, pixka bat ondo erragosi, eta gero baratxuria. Aukeran ez erretzeko hobeto, bigarren armintzen teknika, baina, bueno, hasieratik botatzen badizue, eta segituan esan dako, dantzan hasi eta segituan botatzen badizue, ez da erretzen. Hor, kontu eukin behar da, baina ez da erretzen. Eta hori bai, baratxuria ez da berdina, batzutan nik galdetu izan diate, mostuta modu batera, beste batera, bueno, nik, salda bat egiteko, eta ez diot, baratxuriak ikutu ematea nahi du, baina ez du nahi zapore gehien ematea, osori botatzen izkiot aleak, ez? Aleak ez, osori bota eta listo. Arroz batik, pilaf arroza, arroz txuria, baratxuriarekin da, perresiarekin iten badut, baratxuri zaporea nahi badut, ona asko izatea, eta gure etxean gustatzen zaigu, baratxuria txikituta botatzen du, ondo txikituta. Zapore pizkat bakarrik ematea nahi badut, egiten duana baratxuria erditik moztu, eta 2 erditan jartzen ditut, eta horrek zapore gutxio emango digu. Ero, bestela, atal bat, holan pizka zapalduta bota, eta gero, behin arroza erdin da honean, atera, eta listo, eman dio bere zaporea, baina txikitua baino gutxio emango digu. Gero, jende asko badago, gustatzen zaiona, baratxuriaren zaporea, baina gero jatia ez. Orduan, atalak haundiak botatzen balen bai dituzu, ondoren erresagoa izango da, hori atal hori kentzia, eta listo. Orduan, ni ja hemen pixka bat erregosita dauketenean, pixka bat temperatura jetxuko diot, eta ja hurrengo pausua baratxuria, barrua. Eta xerratan non zera betzen da, xerratan normalian, txikituta, holako, arrei bati gero botatzeko kainerreta, horrela, hori bebai, olioa bero dagoenean, bota baratxuria, eta dantzan hasi, eta beltz geratzera oso tarte gutxia, ordon, hortik, arraiari, barazki batzui, panatxe bati gainetik bota, eta horrela erabiliko genuke. Eta esan dakoa, txikituta da, zapore handia nahi dugunean baratxuriana. Noin txikitzen da? Nik ia da nahi txikituta, ondo txikituta botatzen diot, eta alioli baten zer lortzen du, baratxuri zaporea nahi dugula, ez? Hor, alioli baten birrindu iten du. Orduan, baratxuriak bere sustantzi eta zapore guztia emango digu. Hori bai, zaporea nahi badu baratxuriana, baina leuna izatea, zerri marra,
inalduguna da, oliotan konfitatu, suabe, denbora luzez, hemen baratxuri beltza, ospina hemen, zulotik sartu zen. Eskabetxia dala esan dugu zigo. Bai, ama. Bueno, hori esaten da inizela. Hor, txikituta konfitatuta erabiltzen dugu, lehundu iten da. Oso suabea da. Zuk hartzen baduzu, baratxuri atal batzu. Olio da, suabe, uste maitxuzu. Ordu betez, egiten, astiro, gero jaten dituzu, eta ez dauka inungo indarri. Eta batzuk egiten dutena, beba inaldara, alioli bat leuna iteko, esnetan irakinaldi bat emon, baratxuriari, euki 5 minutu irakiten esnetan, atera baratxuri hori, eta ero aliolia egin. Aterako zizue, alioli light bat izango. Zaporia izango du, baina ez da izango horrelako indarre haundi. Bira, errezetak bakarrik darama azala, laranjaren azala, baina nik pixka bat zukua ere botako diot, Zapore pixka bat izan dezan, eta orain egingo diotena da, ura bota, hemen bota diotena izan da, ozpina... Ozpina bota diozu, pinetan! Zuk usaindu dezu, zigorrek usaindu du, egia da, suta botatzen dezunen eta ozpina lurruntzen danen kriston usaina hartzen dula. Hauxe, errezeta honek ikusten duzu, ez daka inungo misteriorik. Orain egingo diotena da, ura bota, gatz pixka bat ere botako diot, naiz eta tipulak izan dut, eta orain ingo diotena da, martxa eman, eta momentuan irakiten hasten denean, ingo dut, babak barrura sartu eta pixkanaka kozinatzen utzi, eta listo, ez daka, ezer ez dira. Babataz, noizten gaur ditzen du, injabak, babarrunak, urruneko babak, indabak, indioen babak, bueno, hemen Euskal Herrian lehen euskara babak ziren, ez? Eta atzo aipatu genuen, ez? Ekarri zituztenean Ameriketatik, guk gaur ezautzen dituguna babarrunak, bazien gure baban antzekoak, baina urrunekoak, babarrunak, urruneko babak, eta Bizkaian, eta gure inguruan nire guk babak deitzen diogu, baina Gernikan eta injabak esateko itxura handia dugu, indabak, indioen babak. Azkenean handik egarri zituzten, eta bueno, gaur dauzkago Gernikako injabak, Tolosako babarruna, eta gero Arabako pintoa, pinto babarrun pintoa ere. Hoi dauzkago kalitatean, barruan, euskal kalitateana, eta ni, ostra, enekin horren beste urte dauzkenak, labelak kalitatea bako zenbat urte? 1999koa, Hain beste, Bai, 1999an sortu zen Eusko Jaurlaritzak, hemen Euskadin ekoizten diren, barazki eta zigilu moduan kalitatezko zigilu emateko, eta geroztik, handitzen junda, gaur egun astik eramaten du hori, eta handitzen junda taldea, baina, lehen, babak eta geneuzkan, baina gaur egun dauzkagu Gernikako piperrak, dauzkagu Ibarrako piperrak, Aragia, Arrautzak, Arkumea, Estia ere badaukagu, txokolatea faltara, haber norbait ekartzen duen erronka. Ze gehiago daukago? Zaiaz, hemen txokolatea landatzea, horrek falta zaigu. Klima aldatzea eta hori ere ez. Txokolatea hemen gaizki, oso gaizki. Baina, bueno, ekipo, talde guztiari esaten diot, ze hau ja badao? Bueno, prest dago, zergatik, zenik prestatu dudan babak kasu honetan, kontserbakoak ziren. Dunola, kontserbakoak ziren, nik irakin txikitxo bat eman diot, eta listo. Gure ozpina, ura, dana hementxe dago, zapore guztia hartu du, eta esan dugu, salda hau, edo zopa hau, 10 minututan egiteko da. Beraz, 10 minututan, ikusiko dugu zemuz dagon, baina dena ondo nahastuta, preste egon behar. Eta hau da, bai, berua jateko. Hau berua jango dugu. Bueno, bai txoiniko. Beraz, hori da. Ikusten dezu, irakiten utzi dut, baina ez zait gustatzen oso fuerte irakitea, ze babak hautsi daitezke. Lehertu daitezke eta azal guztia askatu daiteke. Beraz, egin detena da, irakiten utzi dut pixka suabe, eta listo, orduan, orain, ingo detena da, atera, azala eta ereñotza utzi ingo dut, eta laterera. Vale? Kasu honetan, berua jango dugu, egia da, oztu daitekela eta hotza jan daitekela, baina kasu honetan, berua. Vale? Etxean prestatu, ze oso goxoa daude, eta badakizuen.
Hurrengo astean, berriz ezta? Bai, Bueltan hemen izango gara, astelehenean. Bai, beti bezala, gozo, eta Ordu zuek berdinean. hor, eta gu hemen. Egunot, Eskerrik asko. ondo pasaztu burua. Agur.